Euskara aurrera, euskara ofiziala, Nafarra osoa, Jimeno, kanpora, Jimeno, kanpora. Hizkuntza eskolan, euskara aurrera, Lezkailu lerine, eredua, Lezkailu lerine, eredua. Salatu nahi dugu, bueno, batez ere Lezkairun ez dutela de eredua jarri, nahiz eta PSOEk esan zuen jarriko zuela, ez? Bere, bueno, sostengo ematen dioten alderdi esan ziren Lezkairun de eredua izanen zela, baina ez du bere hitza bete. Eta, bueno, hori salatu nahi dugu, baina horretaz gain salatu nahi dugu ja legealdi hontan bi hilabete bakarrik pasatu direla. Eta batetik ikusi da Lezkairun ez dagoela eredurik, hizkuntza eskolan Iruñeko hizkuntza eskolan euskarazko bi talde kendu dituzte eskolaren irizpideren kontra, eta gainera soilek euskaran kendu dituzte bi talde, hau da, ez alemanen, italieran, ez izan da bakarrik euskaran. Gero Virgen del Camino ikastetxean modulo bakarra dagoela euskaraz, mekanizatua, eta hizkuntza departamentuak, PSOEren hizkuntza departamentuak ez duela deus ere egiten ba publizitatea emateko, eta gainera ratioak gainditu adarren ez duela bikoizketarik gain nahi. Eta gainera berriki ba suhiltzaileek salatu dute ezin dituztela azterketak euskaraz egin, ez? Bueno, horretaz gain ikusten dugu ba bai aurreko legealdian bai hontan PSOEk traba gehien egiten dizkiola jartzen dizkiola ereduari, ez? Adibidez Mendigorrian esan zuen bueno, ezin zutela jarri ba eskola mapak ez zuelako permititzen, eta orduan ja urte batez atzeratu zen kontua. Lerinen joan den urtean esan zuten etzegola lekurik, eta orain Lezkairun ez dagoela matrikularik, ez? Ikusten duguna da PSOEren eta Txibiteren alderdiak beti trabajartzen dizkiola ereduari. Eta bukara eskatzen dugu, horri bukara emateko. Hori bakarrik bila betetan, ez? Eta hau, bueno, lotxagarria da, eta bueno, hori salatzera gatoz, ez? Ba, aski da, ez? Ez dezatela ja gehiago erasotu euskera, eta hori, ez? Eta, bueno, bestalde, ba, orain Nafarroko alderdia abertzale bat, bueno, euskaltzaleek esan behar dute Pedro Sánchezi, ez? Ba, gutxienez, exigitu diezaiotela, ba, hemen Nafarroan PSOEk ez dezala eraso gehiagorik egin euskararen kontra.